Aurreko bideoan, bigarren autentifikazio faktorea duten 3 sarbide metodoak nola konfiguratu ikusi dugu. Orain, 3 metodoen bidez nola sartu ikusiko dugu. Horretarako, edukaren kontuan sartu behar zara ohiko erabiltzailea eta pasahitza erabiliz. Ageri den leihoak gure erabiltzailea erakutsiko du. Horrez gain, erabilera bakarreko kodea mezua, hasi saioa botoia eta bean saiatu beste modu bat ageriko dira. Jo zuzenean, saiatu beste modu bat horretara. Orduan, eskura ditugun sarbide metodo guztiak ikusiko ditugu. Aurreko bideoan konfiguratu ditugun 3 metodoak ikusiko ditugu, beraz. Autentifikazio aplikazioa, segurtasun giltza eta berreskurapeneko autentifikazio kodea. Nola sartu ikusiko dugu orain, metodoz metodo. Gogoratu lehen aukera erabiltzeko, autentifikazio aplikazioa, sakelakoa eskura izan behar duzula. Klikatu autentifikazio aplikazioa. Ageriko den leihoak erabilera bakarreko kodea eskatuko du. Sakelakoan instalatu dugun autentifikazio aplikazioa irekiko dugu. Aplikazioak aldi baterako kode bat sortuko du, erabilera bakarrekoa. 30 segundu baino ez du irauten, baina beste bat sortuko du denbora agortzen bada. Sartu kodea leihoan. Honezkero, bigarren autentifikazio faktorea duten 3 sarbide metodoetako batekin sartu gara gure hezkuntza kontuan. Orain, bigarrena. Sartu berriro edukaren kontuan erabiltzailea eta pasahitza erabiliz. Erabilera bakarreko kodea leihoa ageriko da. Klikatu saiatu beste modu bat. Oraingoan ere, eskura ditugun sarbide metodo guztiak ikusiko ditugu. Bigarren metodoa, segurtasun giltza, aukeratuko dugu. Egin klik. Ageri den leihoak konfiguratuta dugun giltza erabiltzeko eskatuko digu. Klikatu hasi saioa segurtasun giltzarekin. Sartu giltza USB atakan eta ukitu sentsorea, nir egiten duen argi berdea. Gailuan irakurgailu bat instalatuta badugu ordea, hurbildu giltza. Eta barruan gaude jada. Orain, azkena, 3. Sartu berriro edukaren kontuan erabiltzailea eta pasahitza erabiliz. Erabilera bakarreko kodea leihoa ageriko da. Klikatu saiatu beste modu bat. Joan ohiko menura, erabil ditzakegun sarbide metodo guztiak agertzen dira. 3. aukeratuko dugu orain, berreskurapeneko autentifikazio kodea. Egin klik. Behin sarbide metodo horretara sartuta, leiho bat ageriko da eta konfigurazioan deskargatu edo inprimatu ditugun erabilera bakarreko kodeetako bat eskatuko digu. Baina adi, kode jakin bat eskatuko digu, 1, 2, 3. Behin erabilita, ezin izango dugu berriro erabili, erabilera bakarrekoa baita. Sartu eskatutako kodea dagokion eremuan. Klikatu hasi saioa, eta gure kontuan gaude dagoeneko. Gogoratu 3 metodo horiek bermatzen dutela segurtasun maila gehigarria gure kontuetarako. Hezkuntza komunitatearen segurtasuna gure erantzukizun profesionala da. Erabili arduraz gure segurtasuneko tresna. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.